Haze kuadrilla, Maider. Dena gazte-gazteak, ezta? Beno, denak gazte-gazteak gure adinekoak. Baina gehienak gazteak bai, eta guk endutak beste guztiak argentinarrak. Eta zein dira? Nola izena dute? Begira, anorak gorria daukana, botila ardo eskuan daukana Luis da. Eta atzekoa, zamarra beltza daukana, txanoa jantzita daukana Andres. Atzean dagoena, eskuan freskagarri botila daukana Xabier da, usurbilgoa. Orduan laguntzailearekin ibili zinen. Eta besteak? Beno, erdian atzealdean dagoen mutila Guido da, eta Juan eta Luis artean dagoen mutila Kevin da. Guidoren aurrean dagoen neska, poltsa urdina daukana, Belen da, eta Belenen ondoan dagoena, ezkerrean, bufanda gorrixka daukan neska, Kora da. Barrez daude guztiak. Eta argazkian eskuinaldean dauden neskak, zein dira? Bai, botila zerbeza eskuan daukana Ibon da, eta eskuinean dagoena, bufanda luzea eta txapela beltza dauzkana Silvia. Silvia eta Ibon artean dagoen neska, atzean dagoena Luisa, eta azkena Guido eta Ibon artean dagoen neska Lorea. Eta ondo pasatzen duten, ezta? Bai, urrengoan ere etorriko dira, San Sebastian eguna ospatzera. Eta zu, non zaudezu, Maider? Non egongo naiz ba, norbaitek atera behartzuen argazkia, ezta?